Kideok, lagunok, egunon guztioi. Durangoko azokaren 52. edizio honek sormenaren lurraldera ekarri gaitu. Sormenaz hitz egingo digu eta lurraldeaz. Azoka da lurralde hori, dudarik ez, baina ez hori bakarrik. Durangoko azokan euskeraz hitz egiten duen lurraldeak ere hitz egiten du. Euskararen lurraldeak, euskaliztunen komunitateak. Lehen aldiz, euskara bizi den lurralde guztietako herri agintariek eta herri erakundeek elkarrekin lanean hastea erabaki dugu. Euskararen ezagutzari eta erabilpenari bultzada handi bat emateko helburuz. Eta ahalegin horretan, herri ordezkariok, elkarte eta pertsona euskalzaleen auzolanari ere helduko diogu. Euskarak gauza asko beharko ditu hizkuntza erakargarriagoa eta erabiliagoa izateko. Besteak beste, eduki erakargarriak beharko ditu. Eleberriak, ipuinak, era guztietako irakurgaiak, era guztietako irakurle eta erabiltzaileentzat, bereziki gazteenentzat. Kantak, ikuskizunak, antzerkilanak. Eta Durangoko azoka da eduki guzti horien agertoki nagusia. Hemen dute agertoki edo erakusleio nagusia euskaraz adierazten den sormenak eta euskaraz lan egiten duten sortzaileek. Erakundei eskatu behar zaigu, eta hala egiten zaigu, eta ondo eginda, lagundu dezagula azpiegitura eta baldintza egokiak sortzen euskal kulturaren produkziorako eta sustapenerako. Jaurlaritzak, aldundiek eta udalek lagundu dezagula kulturaren sorkuntzan eta edapenean behar diren baliabideak jartzen, azpiegiturak jartzen, eta daukagun gure kultura industria txiki hau indartzen. Horretan ari gara eta horretan jarraituko dugu. Eta uste dut azoka hau dela horren erakusgarria. Baina azoka honek aukera ematen digu guztioi, erakundeoi eta bertara agertzen garen guztioi, oso garrantzitsua den gauza bat egiteko. Aukera ematen digu sortzaileengana hurbiltzeko. Aukera ematen digu sortzaileei gure berotasuna erakusteko. Behar ditugula esateko. Eta eduki interesgarriak eta erakargarriak behar ditugula euskal hiztun bezala gogoratzeko eta azpimarratzeko. Eskerrik asko guztioi zuen arretagatik eta azoka on.